Kaixo lagunok, zientziaren kutsagunean gaude eta gaur lurrari buruz hitz egin nahi dizuegu. Guk hemen zientzagunean lur handi bat daukagu, erraldoia, 3000 kiloko lur handi hau. Ba, apostu bat egin nahi dizuet. Baiez nik kapaza izan lur hau, 3000 kiloko lur hau gelditzen. Nola? Nere eskuekin. Nahez eta ikusi? Zerri nerekin. Bat, bi, jo! Erraxa, eh? Ze uste duzue, oso indartsua naizela? Ba, ez, kapaza izango naiz ere martxan jartzeko berri. Jo! Hortxengoaz. Pentsatuko duzue, trukoa daukala edo ni oso oso indartsua naizela, edo ez ditula 3000 kilo pixatzen. Ba, ez, lurronek daukana da, ur geruza zin baten gainean jarri dugu. Zer gertatzen zaizu ezuei adibidez, patinatzera jutezeatenean, izotzetan. Lagun bat etortzen da, atzetik bultzatzen zaituzte eta irristak azten zeate abiadura ziztu bizian. Ez erre gelitu gabe. Hori da marruzkadurarik ez dagoelako. Eta zer da marruzkadura? Ba gauzak geldiarazi egiten dituen indarra. Gure lurra honek, ez dauka ia marruzkadurarik urgainean dagoelako. Orduan, etengabe ibiliko da jira eta bira, gu gelditu arte. Baita gu martxan jarri ezakegu berriz, indarrasko ez dalako behar. Indarrasko ez dagoelako, marruzkadura indarra ez dagoelako. Adibidez, lurra, gure planeta, unibertsoan jira eta bira dago, 1700 kilometro orduko abiadura batetan. Marruzkadura ez dago espazioan, eta jira egiten dugu etengabe. Ba bueno, hau izan da gaurko azalpena eta gonbidatzen zaituztegu gure lurra gelditzera.